emango dugu. San Valentin de berritxo. Ez du dugu. Emango dugu. Bai, eske hori neukan buru. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean zu egin aitor ditzan humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakikula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala egitko bezitzala. Egin bezagun otoiz. Jainko jauna, Valentin Berriotxoa gotzai eta martiriko bat suari adore handia eman zenion zure izena aitortzeko. Egizu, haren garaipenaz, honetan poztek eranok, berarekin zoriontsu izan gaitezela zeruan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin, jainko eta regekiz baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis biurutik. Sararen bizitzako urteak 127 izan ziren, eta kiriak Arba gaurko Hebron deritzen hirian hiltzen, Kanango lurraldean, eta Abram Sarari negar eta logo egiten zio egitera joan zen. Gero Abram jaikitzen bere hilaren ondotik eta honela mintzatu zaien etearri. Arroz bainiz ni zuen artean bizi naizena, egin azazu hilobi baten jabe zuen artean, nire hilari lur eman dezaiotan. Ondoren Abramek Makpela landako arzuluan obiratu zuen Sara bere emaztea. Mararen aurrez aurre, hau da Hebronen Kanango lurraldean. Abram zaharra zen, urteetan aurrera sartu eta gauza guztien jaunak bereikatua. Eta etxeko morroi zaharrenari zituen guztien kontu eta maiei honela mintzatu zaion. Ezarri zure eskoan ere iztarrazkian eta zin egin duzuzu zeru lurre jaboikoa jaunaren izenean. Ez duzula nire esemearentzat aukeratu emazterik bizi naizen Kanandar hauen alabetatik. Bizik eta nire jaioen joango zera eta han aukeratu duzu emaztea izan nire esemearentzat. Eta morroiak erantzun zion, eta emakumeak ez balu etorri nahi nirekin herrialde ontara, zure semea zuatera zinen urrean, eraman darratu. Abramek orduan, ez ara, eraman nire semea, zeruko jangoikoa jaunak, nire aitaren etxetik eta nire jaio egitik atera ninduen, eta hitz egin zidan, eta zin egin zen esanez, zure jatorria emango dio lur hau. Arrek berak bidariko du bere aigeroa zure aurretik. Nire semearentzat emaztea handik aurrera dezazun. Eta emakumeak ez badizu jarraitu nahi, orduan egin erazi dizutan zin otalik askatua geldituko zera. Baina inola ere ez eraman eran nire semea, ara nire semea. Isak, Lajai, Roi, Kultzuzko basamortuaren arazabinen negebeko lurraldean bizi baitzen. Atera zen arratsaldean eta begia jasorik kamelu batzuk etortzen ikusi zituen. Rebeka ere begia jasorik ikusi zuen Isak eta antzizen bere jetxizen bere kamelutik eta galdetu zion morroiari.
norba landan badena bidera datorkigun gizon hori, Morroiak erantzun zion, nire nagusia, orduan Rebekak estalkia hartu eta bere burua estali zuen. Gero Morroiak irakatsi esan zion egin zuen guztia eta Isaakek bere zen ama Sararen oian txagoan eraman zuen. Rebeka eta hartuta bere emazte egin zuen, maite izan zuen eta horrela arindu zitzaion Isaaki ama galdu zuelako nahi gabea. Jaunak esana. Jauna Jesukristoren ebangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek bidez zihoala, Mateo zeritzan gizon bat ikusi zuen zergalari mailan eserita, eta esan zion jarrainei, eta Mateo zutitu eta jarraitu egin zion. Jesus mailan zegoela Mateoren etxean, zergalari eta pekatari asko etorri ziren, eta mailan eseri ziren Jesusekin eta horren ikasleekin. Farisearrek hori ikusita, honela esan zieten ikaslei. Zergatik jaten duzuen maisuak zergalari eta pekatariekin. Jesusek hori entzunik honela esan zien. Ondo daudenek ez, baina gaixo daudenek behar dute sendagilea. Zoazte bada eta ikasi zer esan nahi duen esaera harek. Opariak ez, baina errukian nahi dunik. Ez bainaiz zintzoi dei egitera etorri pekatariei baizik. Jaunak esana. Santuak, hau da, Elizak kanonizatzen dituen pertsonak, asko izan dira historia zehar, eta garai ezberdinetakoak ditugu, kanonizatutakoak badakigu santuak direla zeru dauden guztiak, eta horregatik azaroaren batean santu guztien eguna ospatzen dugu denak gogoan hartzeko gehienak kanonizatu gabe baitaude. Baina Elizak aukeratzen ditu bere ustez eredugarrienak, aipagarrienak, edo zerbaitetan halako ejemplu berezi bat eman izan dutenak. Eta kanonizazioa izaten da halako prozesu berezi bat. Nola bete, halako ikerketa sakon bat egiten saiatzen dira, eta gero miraile bat eskatzen zaio pertsona hori, eta prozesu bukaeran halako kanon horrena egiten da gertute frogatuak eta aipatzen dira, gero jainkoaren zerbitzari, gero doatsu eta gero santu kanonizatzen dituzte. Eta santu kanonizatuak, santu bateago Nafarroan, dezente ditugu, eta batzuk oso historikoak, San Fermin edo San Francisco Xavier, santu bateago, aspaldiko dira, eta gainera, batez ere San Francisco Xavierrek mundu mailan lako itzala hundi
gehiago ere kanonizatu izan dira. Araban, hora historikoa San Prudentzio, iparralden San Leon, edo Berankusiko San Michel Garikoitz, Bizkaian, eta kuriosoa izango da, bat ere santu kanonizaturik Bizkaian. Gaurkoan, ospatzen ari erana aiatu arte. San Valentín Berriotxoakoa. San Valentín de Berriotxoa, que fue el primer santo canonizado de Vizcaya, era de Elorrio. Era dominico y fue, sobre todo, un gran misionero en la zona del sudeste asiático, en aquella zona de Vietnam, etc. En toda esa zona estuvo. Y tenemos que pensar qué mérito tenían aquellos que iban hasta aquel lugar en aquella época. Digamos, hoy en día cogemos un avión y en 12, 13 horas o a veces hay que hacer una escala en un sitio y luego llegamos ahí tranquilamente, vamos sentados con aire acondicionado en el avión, nos ponen algo para comer, nos sacan las bebidas, es un viaje cómodo. En aquella época eran los viajes terribles, unos barcos pasando fríos, calores, muchos se enfermaban, morían, etc. Sabían que si se iban allá lejos, muy posiblemente no volverían nunca más a ver a su gente, no volverían a su pueblo. Y este es uno de los casos, San Valentín de Berriotxoa, que fue hasta allá y digamos que quiso dedicar su vida en aquellos lugares a proclamar el Evangelio. Dejó todo, se quiso ir a otro lugar, se quiso arraigar en aquella cultura, aprender aquellos los idiomas, la mentalidad, las costumbres de aquel lugar, para poder compartir el mensaje de Jesús con aquellas gentes. Hoy celebramos su día y le pedimos que a nosotros también nos dé esa voluntad de compartir nuestra fe con otros, de mantener, con la gracia de Dios, la fe que hemos recibido como un gran tesoro, y de poder compartir con otros también aquello que nosotros consideramos como un gran tesoro. Eta egin ditzagun orain gure eskatu. Eskatuko dugu Leon Amagogarrena gure ikasantuaren alde. Jangoikoak eman dezaiola bere gitarra, bere grabazia, eska dezaiogun jaunari. Entzun jaunari bere eskaria. Gure hildako ere gogoan hartuko ditugu, gorko mezasatuan bereziki Martin Guruzeaga jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzun jaunari bere eskaria. Entzun eta honak bihotzez egiten dizkizuko eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
jangoiko ahal guztidun betireko hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itorten ederraz, iragarri ematen diozu beti zure egizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbaken asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu ederrak eragiten digu, eta hien egoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, Santu, Santua,
emaiozu bizan pakea, eman batasuna, errege bizi bezkerak izaldi, eta izaldi eta jaunaren pakea, beti zuekin. Zue pakea. Jangoiko librotxa, una hemen jangoikoaren librotxa, munduko bekatuak entzituen azorion suak jaunaren maila deitua. Egin dezagun otorik. Jainko jauna, zeruko ogiaz, indartu eta zure odon salbagarriaz bizkortu gaituzu. Egizu, Valentin doatsuaren eskariz eta irakatsiz, biziera garbia eraman dezagula, sinismenean sendo, itxaropenean pozik eta maitasunean gartxu Kristo gure jaunaren bitatez. Jauna zuekin, bereka zaintzatela jainko guztiarenak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zazte jaunaren pakean. Oh
Shut up.